gaur orkestu ditugun ildo politiko eta antolakuntza eredu berria 2006ko udan abiaturiko eztabaida baten ondorio dira. Azkenean orduko hartan autokritika bat eginez ikusten ginuen aitzinak eraginkortasun falta zuela. Horretarako gure antolakuntza eredua berrikusten hasi ginen eta gaztengana jo genuen eztabaida prozesu bat burutzeko ahalik eta gazte gehienekin. Azkenean, egiz-egit eskualde bilkurak antolatuz egun bat gazte bildu ginuen eztabaida horietan. Antolakunde eredu berrian hiru irizpide nagusi finkatu ditugu kultura politiko berri bat bultzatu nahirik eta gazteei engaiatzeko bide berriak eskaini nahirik. Batetik engaiamendu maila ezberdinak uztartzea antolakundearen barnean, bestetik iniziatiba eta erabakiguneak desentralizatzea edo denen esku ezartzea, eta azkenik antolakundea neuz baino eskuragarriagoa egitea gazte ezkertiak eta abertzaleentzat. Identifikatu dugu hurrengo urteetan Ipar Euskal Herrian hiru gazte problematika nagusiak etxebizitza, lurra eta etxebizitza euskara eta feminismoa izanen direla, eta horretarako hiru talde tematiko sortu ditugu. Talde tematiko horiek epe luzerako lan bat egin behartuko dute, aintzinaren ohiko jardueratik harago, eta bi funtzio nagusi izanen dituzte. Batetik ohiko ekintza politikoa egitea, eta nahi behitu gaiuen inguruko salaketa eta komunikazio lana egitea, eta bestetik errigintzaren motore izatea arlo hauetan alternatibak sortzen hasteko eta gazteok nahi dugun eredua eraikitzen hasteko. Azkenik aipatu gaur aurkeztu dugun aldaketa hau edatzeko eta gazte gehiagoren gana heltzeko berriz ere herri eta eskualdetara joko dugula aurkezpenak egitera. Ondoko bi astetan izanen dira, beraz adiegon aurkezpenei, eta nahi nuke aurkezpen hauek izan daitezen berriz ere elkartzeko momentu bat, eta aldaketa hauek ematerako bidean, burrukatzeko indarrak berriz biltzeko aukera bat.